aste honetan proiektakontzen gauz, eta bertan, zazpikapeko irakasle ezberdinak proiak, alde batetik gabitz, proiak ezautzen eta proiko ezaugarri ezberdinak zeintzuk dien ezautzen proi bat sortuz, bai, taldeka proi bat sortzen daude, eta horretaz gain, zentrau dugu baitxa gelaratzeko tresna eta estrategia ezberdinak barneratzien, ezta? Ikusten duguna da, azken urtietan, irakasle ezberdinak proigidak jaso dituztela eta proiek martxan jartzen ditzela euren ikastoletan, baina hortarako estrategia eta tresna ezberdinak barneratzea oso garrantzitsua dela. Ikastaro hontara aurreikuspen barik nentorren eta oso interesgarria pentsa joan ere egunerokotasunerako. Ni lehenengo batxilergoko proiektuetan sartzenaz, baina proiektu horreia inda etorri jat. Orduan ikastaroan egoelixea esan dut, ulertzeko proiektu baten ematen ditugun pauso horrek atzetik daukien arrazoiak ulertzeko balixo izan dut. Ikastaroni esker, ikasi du proi bat nola diseinatu zerotik, bertan dauzkan atal guztiekin, eta baita ere guk sortu den proi hori gelaratzea.